Eta gehiago gustatzen zaio hitz egitea edo zapata lotzea. Egunero hazten du zerbait betirako, baina zet irakurtzen du oraindikan. Eta dena irakurtzen du, azkarregi garotzen ez bada. Zuhaitzetan zintzilik, hormetan itxatxita. Etxegoien okinak, honen aragiak, goizero xigortzen dugu kafiak. Donosti Hernani, Urnieta Andoain, lehenbailen etxean nahi ditugu eta txakur bat galdu da. Bostak iturkinak, arreta ondiz tauzen, esaten ditu ama. Kalea liburu ada irakurle trebearentzat, irakurgai egokia amaren begientzat. Igarotzen diren ibilgailuak, irakurtzea maite du gehien bat. Esaldiek ihes egiten diote, semafororik ez bada tartean. Jakirik onpoli, Hernani txeroiger, garraio lantzia, eraikuna bere. Kalea liburua da irakurle trebearentzat, irakurgai egokia amaren begientzat. Kalea liburua da irakurle trebearentzat, irakurgai egokia amaren begientzat. Eta hemen bukatzen da, errutinaren